Laño arte kobidaia, lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle herri, hoxe da jingle herri, zato zuere ikustera, gurekin batera. Jingle, jingle, jingle herri, horra hemen jingle herri, beti alai beti pozik, hemen zauden epik. Jingle, jingle, jingle herri, gozatu jingle herri, jitsi, jitsi, jingle herrin, bazkeia gozara. Jingle Kids. Kirola, trabanen lagunik onena. Kili, kili. Kendo, utzi. Sheldu. Galanta, dotorea, ikusgarri alde guztietatik. Ea, zer egin behar dut gaur? Belarra pintatu, greizik aratu, etxea eraberritu, Pantxoren dieta. Jingle egunkaria, Kirola Izaki Iletsuen lagunik onena. Hau ideia ona da. Kirola, Iletsuen lagunik onena, oraintxe hasiko naiz. Jaunti eta kola! Horain arteko izan da, zein da hitza, aspergarria, gogotxuago aritu behar dut. Zaldira horiek, korrika egiteko oinetakoak, badakit, korrika egingo dut, bai hori da. Mariani, kirola egitearen abantailak azaldu behar dizkiot. Lagun hon batek hori egin behar du. Egunon, Marian. Egunon, Traban. Edo, arratxaldean. Niretzat arratxaldea, bazkaldu ondoren azten da. Ondo dago hartu nahi duzuna. Zertatik ari zara korrika? Orain, kirola egiten dudalako. Zeuken egin bertzen nuke. Ez hasi, bazterrak nazten. Jaitsi hortik! Utsi hori! Esan dizut, kirola egiten hasi naiz eta zukere egin bertzen nuke. Mil esker, Traban. Zergatik etzoaz, joan nahi zenuen tokira, hemendik urrun. Ez daukazu urdai azpikorik. Nola. Barkatu, opilak gozoagoak dira urdai azpikoarekin. Neukartuko dut. Ez zigo nire maira. Opil zaparra da. Zoaz, hemendik. Gaztainak. Lertu egingo dira, neuk babestuko zaitut. Hori da, oso kolpea. Larri bilik gara. Badaukazu edateko zerbait zukua freskagarria. Badirudi nire kirola aurkitu dudala. Eskerrak neuk babestu dudan, bestela batek jakin. Zertan ari zara hemen? Kaixo, Pantxo, garrantzizko zerekin batera nator. Bai, kaixo. Zu aur prodigioa zara? Bueno, bai. Esan, korrika egitea ona da guretzat? Bai, oso ona, kirolak sendotu egiten gaitu. Begira, hemen azaltzen da. Non daude izarra? Zeruan! Kirola, osasungarria da. Zuk zergatik ez duzu egiten? Gozokiak! Gogoa lantzen dudalako nik. Hori ere garrantzitsua da. Beti aurkitzen dituzu gozokiak! Beti eskotatzen dituzuta! Liburuak! Literatura! Iztegira! Kimika! Fizika! Biologia! Ifurdia! Traban ikara da! Trigonometria! Hori da! Eutxi norbaitek! Erori egingo naiz!
batekin ere, egin daiteke kirola. Bat bi. Ez du inoiz ikasiko gozokiak eskutatzen. Bat bi. Bat ator! Kaixo, Nikola! Gauza interesgarriren bat? Kaixo! Begira zenbat gauza denak ikusgarriak! Zer da hori? Hori, ez da ezer! Ez da ezer! Ez dela ezer, ea, utzik uste! Ez, tira! Traban, zua zementik! Ez, oso prototipo garrantzitsua da. Modelo molekularra. Mesedez. Ondo da, baina ez duzu ezer rukitu behar. Ez, hitz ematen dizut. Ikusgarria! Honek dena aldatuko du. Gingel herri berria eta hobea, inoiz izan den diseinurik ergonomikoena. Erraz muntatzekoa, luzaro irauteko pentsatua, eta batez ere egitura integratu. Ez, mesedez. Arrazu hau oraintxe konpanduko du! Ez jaurki hori! Betiko! Egin korrika! Honena da estresarintzeko! Nire asmakaria erabiltzeko beste modu bat. Antzerki bikaina izango da, printzia eta printzesa. Ez da, fin? Lastima arriskoan dagoen dama xarmantik ez izatea. Badaukazu erroli korrikalari batentzat? Norentzat? Bai, badakit! Zaldunaz karra izango naiz, protagonista! Kolore horrek ez dizu bat ere ondo ematen. Ez, neuk erakutsiko dizut, ikusiko duzu nola egin behar den. Izan, ala ez, Traban, izan! Traban, zonatak dizizan! Hau ondamendia kontuz! Lagundu! Gokotxu egia salbatu kasaitut, eta zu! Salbatu zeuk, nik joan egin behar du! Antzerki askoz interesgarriagoa da honela! Jaitsi emendik, mesedez! Bana! Artu zaitut! Bai! Badaukagu arriskuan dagoen dama xarmanta! Ikaina! Bai, badaukagu! Katalin! Zer? Ez duzu korrika egin nahi? Ez daukat astirik txorak edietarako! Baina kirolaren garrantzia aipatu duzu egunkarian! Bai, neu izan naiz, artikulu bat behar nuen eta, bueno, kirola zidaztea pentsatu dut. Lur jota utzi nauzu, nik zugan txinetxi dut, orain zer, den alferrik, entrenamendu gogorra, izerdiak, iarretako mina, oinetako babak. Ez duzu lertu, kirola garrantzitsua da, baina nik ez daukat astirik, idatzi egin behar dut etengabe. Inuz ente galante naiz, wau! Ez ukitu ez terror, narruan! Zer naiz, egunkaria kutsa, zer naiz! Begira zer egin duzun! Mesedez! Ez, nire rotatiba maitea ez! Ez kezkatu! Grabatzen ari naiz! Joan astiro, bestela ziko zaitutan batera! Gorte pastertzati bat! Ez jarraitu niri! Eluga. Barkatu, amaitu da kirola niretzat, hitz ematen dizuet, kirol gehiagorik ez. Zer diazu, kirola mundiala da, bai. Oso atsegina eta oso noblea. Eta batez ere artistikoa. Benetan? Naiz eta beti dagoen min hartzeko arriskua. Nienako pozik, prototipoa zeharo ondatu dit. Tira, Trabanek erakutsi digu kirola jostagarria dela.
Hala da, horixe egin dut. Lagunak, traban gure entrenatzailea izan daitekela uste dut. Pantxoa dizkide, arrazoi duzu. Kirol berria esmatu dut gainera. Bai, zer da? Ba, zuek trebatzen ibili naizenean. Jingle Kids Bizkartzaina. Trabanen udako bizilekua. Egunero gertatzen dira mirariak gure inguruan. Herri honetan ez dago aspertzeko astirik. Lagundu! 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 Bueno, bueno. Pancho, askatu mesedez. Mesedez, mesedez, mesedez. Tira, lasai. Ez tira tu arpetik. Pancho, salbatu egin nauzu. Ero jazara, orain bizia sortizu. Tira, ez egin dramarik. Ez da drama, nire bizia zure eskuetan egonda. Askatu egin nauzu amakatik. Hemendik aurrera arazore bat duzunean, nian egongo naizu salbatzeko adizkidea. Eskerrik asko, baina hemen ez dago baterea riskurik. Bai horixe, aurkituko dut salbatzeko aukeraren bat. Bueno, orduan joan naiteke orain? Bai, zoaz, ez izan ezeren beldur, hemendik aurrera biak bat gara, Pantxo eta Traban, elkarrekin garai ezinak gara! Arritu daute zaitut? Zer da, Augustia? Eraikitzen ari gara, nola da izena, defentsa sistema gotortua. Alarma jarri dugu, zuloa egiten ari gara, eta txarrantxadun esiarekin inguratuko dugu dena. Hauek dira planoak. Ona! Burutik zaude. Ez da nahikoa, zuzen zaude, Pantxo, euneko eunez, euneko mila. Sendotu egin behar dugu defentsa. Txapurre karriko dugu zaintzeko. Ez hartza, hartzuri, karagarri bat. Herrian ez daukagu hartzuririk. Hori ikusiko dugu, Pantxo. Burutik dago. Baina zaude, gero esan diot. Herrian ez daukagu hartzuririk. Zer erantzun dizu? Zirkinik ere, zu lasai, Pantxo. Kontrolpean daukat dena. Baina Traban. Zertan ari zara? Iso, jasoskuak. Ez dut nahi, utzi bakean. Eta zoaz hemendik. Kuku, hemen nago! Utzi, neure motxila da! Traban, zertan nari zara! Bizia salbatuko dizutzuk niri bezala! Hori ez da nirea, norbaitek azeko zuen! Zergatik zatoz nire aurka! Arriskuan jarri duzulako nire babestua! Babestua? Zer da orain? Tira goma, konfiskatu egin behar dizut estelako edo badelako... Badelako zer? Arma bat! Pantxo, zer izan da hori? Susmorik ere ez, baina arazoak izango ditut. Egin berria, hartu nahi duzun beste. Mil esker, Marian. Ozela saitasuna. Gaur ez dakit zer jasoko zaidan urrenko. Geldi, probatu egin behar dut lehenengo. Neuretzat zen! Zer da, Augustia? Ea saltzerik dudan, hiletxu honek. Noi, babestu egin behar nahuen erabakitu. Jakina, Trabanen obsesioak. Ez da, polita. Badaukazu ez erredateko. Pastelak ez dizu eraginik egin oraindik? Zergatik dio zuea eraginik egin didan, eh? Pastela pozoituta zegoelako. Pozoituta zer gertatuko zait? Nola jakingo dut ba? Orain arte inork ez du pastel pozoiturik jarri. Eskerrik asko, Marian. Edertu ikaratu duzu horrengoan. Nik Traban terapia deitzen diot.
Oso eraginkorra da, baina ez du luzaro irauten. Arratsaldeon, Finn! Nondago zure bizkartzaina, Pancho? Bienvenido! Oie! Kaixo, Pancho! Nikola, zertan zabiltza! Uti, uti bakean! Ez etorri nigana! Pancho! Katalin, Katalin, Katalin! Katalin! Pancho! Markatu, presa kanabil! Aia, zerta augustia? Traban! Zirteten neure etxea da! Pancho, zergatik dago hemen? Pancho, Pancho, Pancho! Pancho, guzti sartzen! Andi! Andi, Joan! Bai, bai, Jospa, Pancho kaste azkenetan hartzen ditu bisitak. Hau margolan atela diozu, mesedez. Traban terapia! Hori da, traban terapia! Lagundu! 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 Ai, ene! Jaitxi, zergatik zaude hemen? Ez ezin naiteke jaitxi. Nire bizkartzain zintzoak hemendik jaisten laguntzea nahi dut. Ederto, egin salto, baina kontu, zezeo! Ai, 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 zangoan min hartu dut. Zeuk eraman gora uzu? Joan azkarrago gaurko salto nahi nuke. Horain beste zangoan hartu dut min! Ba ez begiratu niri, ez da pentsatu ere, ez zaitut gehiago babestuko, kito, kokoteraino nago, amaitu da! Orduan orain, abandonatu ekingo nauzu? Nik ez zaitut abandona dena delakoa, zure errua da, ez dakizu mugak non dauden, nekagarria zara, aprobetxategia eta lotxakabea, amaitu dugu, zeuretzat hart zuria! Ondo irten da! Pancho, bagoaz! Pancho! Eutxi! Pancho! Lasai lagunak, nire bizkartzaina joan da azkenean, orain salbunako... Eta hartza, nondako hartza? Hartz zuria orain dik lodako. Ez talan erraza ez. Hemen gume bat zaitzea! Lagundu! Jingle Kids. Hirugarren solairua! Etxe txikiak iraganeko aztarnak dira. Solairu bakar bat. Ez dauka zentzurik horrela eraikitzen jarraitzeak. Bai, hori bai. Bai, jakina. Ez horrein dinkoiz da metropolia izango dela esateko. Baina Jingle Herria zerurantzaziko da. Prototipoa prez daukat dagoeneko. Ez dut osperik nahi, baina apaliko nartuko dut ala behar bada. Astea da garrantzizkoena. Etxe horratzak. Eta hori egingo dut tain zuzen ere.
Ez, hori nik egingo dudana da. Nikolaren zama areindu. Kaixo, Andy. Kaixo. Zer nahi duzu, Traban? Bai, neuk uste nuena. Zer esan nahi duzu? Itzekiteran atorua! Edertasunari buruz, zer da hori? Handitasuna eskultura egina. Ez izan arroputza, eskultura kaskarra da, oso arrunta. Baina, zuk zer dakizu? Gauza hobeak egin ditzakezu, begiratu gorago, eraiki hirugarren solairua. Zertarako? Benetan dioztazu, Ez altzara sortzailea, artista, Musa guztien eta fortunaren lagunkutuna, esan! Jakina, maixu margolaria nahi. Zu bezalako norbaitek espazio egokia behar du sortzeko eta arte modernori bidea emateko. Begira, zer deritzozu? Eta beste honi? Hauxe da arterik modernoena. Ez, etxe horratzak dira modernoena. Etxe horratzak? Pentsa, egunkari guztien azaletan hirugarren solairua lehenengoz jingle herrian. Handi artista handiak eraikia lagun izanik bere langile burua. Ez, bere langile buru nagusia Traban. Honela hobeto geratuko litzateke. Handiren lehen urratsa zerurantz. Trabaneki. Tira, berdin dio, horiek txikikeriak dira. Zuk ekarri tresna batzuk, Artaburu. Eta nik bitartean, inspirazioa bilatuko dut. Langile buru. Esan dizut txikikeria. Planoak gogaikarriak dira. Ez ditut ulertzen. Ekarri ditut tresnak. Primeran. Improvisatu egingo dugu! Erradikalegia hartu dugu agian. Benetako artean ez dago erdibiderik. Andy, dena ondo emendik? Egunero gertatzen dira miraria kure inguruan, Zer jaso da hemen? Andereño, zertarra dator zalaparta guztia, Esaidazu zertan ari zaren hemen. Andy! Ez kezkatu, Marian, planen arabera doa dena. Eta zen plan dira horiek zehazti? Eraikuntza plana ene andereño maitea, telatua arazorik abekendu diogu, eta eraikinaren zama eusteko elementuek ez dute baterik kalterik jasan. Nik badakit ze elementuk jasango duen kalteale lokeriak esateagatik. Ondo kontrolaturik dago dena, Marian. Hirugarren solairua eraikiko dugu. Artista naiz, arkitekto handia. Eta hau nire Artaburu nagusia da, Traban. Langile burua ez, Artaburua. Txikikeria. Hirugarren solairua zerterako, bigarrenik ere ez daukazunean.
Zertako diozu? Mila arrazoi dauzkat. Txoriak urbilago egoteko, aire garbia arnasteko, zatoztira, ikuspegia zora garria da. Erakutsi egingo dizut. Eta nola igo nahi duzu aragoraino? Laster eskailerak iribila izango dugu hemen. Eskailera zeruraino! Baina oraingoz... Oraingoz... Eskailera hau daukagu. Begira, zorakarria da. Esan dizut, ezta? Baina zer egingo duzu ekaitza datorrenean? Bueno, zure etxean hartuko gaituzu, ezta, Marian? Ni ere etxetik urrun nago, orain busti egingo naiz. Ez horixe, ez duzu nire etxea ondatuko. Eskailera zeruraino! Andy, ze begirakune da hori? Andy! Traban! Itzulin nire teleatua! Gustuko duzu, nire txea? Nik nahiago dut solairu bakar bat baina teliatuak. Baina, nik eguen... Lazai, txantxazen. Ba ez egin txantxarik, Marian. Orain, etxe gabeko artista naiz. Artistak sufritu egin behar du. Ez ikaratu, dena konponduko da. Begira, eguzkia irten da. Ara, etzen nuke hain konfiantza itxua izan behar zure hartaburuaren gan. Langile burua! Gainera nire lan amaitu du teliatuak enduta dago eta bestelako lanik ez dugu adostu. Zer diozu? Zeuk proposatu didazu hirugarren solairua eraikitzea. Basterna asle bihurria. Zer? Zure inspirazioa bilatu nahi zenuen bai ala ez, eta orain trabanen arrua. Hor daukazu, nien naiz sortzailea, suntxitzailea naiz. Zaude, horrek badu alako jartzun berritzaile bat. Suntxitzailea! Ai ez, sormena berriro. Eta zu traban, kalera, ez zaitut behar. Horrek ez du ezer konponduko. Berdin dio, Nikolari deituko diogu laguntzeko. Zuek dauzkazuen nire planoak beraz. Ez dut galdetuko nola heldu diren ona. Ba egia esan, neure errua izan da. Barkatuko didazu? Inola erez. Andy! Ondo dago, barkatu neure errua ere izan da. Nikola, konpondezak ezu hau, orain ez daukat etxereik eta inspirazioa papatean agertzen da. Bat, zerbait egiten hasi aurretik lana ondo ezagutu behar duzu. Bi, ez duzu ezer erdizka utzi behar. Eta hiru. Tira, hartu zuen gauzak eta etorri nirekin. Gozokiek jatea ez dut inoiz erdizka uzten. Nikola, izan daiteke zure langile burua? Ez. Eta zure hartaburua? Bueno, baina ez ukitu ezer. Traban! Jingle Kids. Traban sukaldaria. Dago hemen, jateko zerbait behar dut, badaukazu ezer, gozokiren bat? Zer gertatzen zaizu? Zerbait darabil buruan eta bueltasko eman behar dizkiot, premiazkoa da eta Pantxok esan zuen, zaude zer esan zuen? Abai, gozokiren bat jan ondoren eskozo beto pentsatzen dugula. Ai. Eta zer da buruan darabiltzun hori? Zertzen hori? Arraina marinatzeko saltza, baina oraindik ez dago prest. Eta ez dizut esan probatzeko, ez dut nahi hemen bazterrak nahastedik. Eta bazterrak nahastuko banditu zer? Orduan, hau erabili beharko nuke.
Ondo dago, ulertu dut. Hemen daukazu bihurrialakoa. Mil esker, oso atxegina. Txokolate apur bat ematen badidazu, erdi bana egingo dut zurekin. Baina ematen ez badizut. Ez dugu jango. Jakina, bueno, zergatik zaude kezkatuta. Gaur zer egin hausnartu behar dudalako. Aspertuta nago. Ba, bilatu zer eginen bat, lan egiten dudanean ena ez aspertzen. Bai, ideia bikaina. Sukaldean lagunduko dizut. Begira zer egin duzun. Lagundu beharrean, beti arazoak sortzen. Zoragarria, elurrari duela dirudi. Zoragarria da? Agertzen zaren tokian arazoak sortzen dituzu. Opila ematen duzu dena irinez estalita. Hori da, bai, opila naiz, opila handi iztuna. Eta zer egingo dugun esango dizut. Zer nazazu oskailuan. Eta norbait datorrenean esan, zerrote daukat oskailuan. Irekiatea eta honen eutengo naiz. Oskailuan sartzen bazaitu tango gauza guztiak jango ditut. Ez, hitz ematen dizut. Gainera ezingo nuke dena jan. No? Ez gutxi etxi zeure burua. Txikia zara baina izugarri jatuna. Zure sabela ondorik abeko zuloa da. Baina zaude. Agian ez da ideia txarra. Diotenez holtzak buru argitzen laguntzen du. Naiz eta izaki batzuen buru argitzen saiatze alferrik izan. Ez dago zer argitzeko. Kaixo, Marian! Kaixo, Katalin! Zer da hori? Baina, honne bada bizirik nago, horregarria! Trabanek esan ditu azkailuan egon nahi duela, eta nipozik sukaldea txukuntzeko aukera izan dudalako. Karameloa zela iruditu zait, baina ziapea zen! Nork usten du ziapea oskailuan? Iletxu batek ardezakeen tokian! Badakizu ziape hori zemina den? Ba ez hartu ezer baimenik eskatu gabe! Karameloa? Ziapea? Baina aztu zaizu gaur argazki saioa eta elkarrizketa daukagula, biharko egunkarian agertuko da Marian Jingleriko sukaldaririk ona! Baina, pastela egiten hasi naiz! Pastela egitea erraza da, edo nork egin dezake pastela, nik neuk adibidez! Berak adibidez, tira etorri behar duzu, mesedez! Bueno, ondo dago, gazta eta tipula pastela egin dezakezu, tori errezita, eta ez ondatu ezer! Ez dut ezer ondatuko ezagutzen nauzu! Hain zuzen ere horregatik... Sukaldaria naiz, sukaldari baixua, sukaldeko erregea, ontzien jauna zartaginen markesa, Fradan sukaldarian diena, lehen urratxa, masa egitea, erraza. Erraza, ez itxutu, askatu, hori nahi duzu beraz, ba hor daukazu. Ja! Izan ere sukaldeko lana lanko gorra da. Haikene! Neuke bako dizut zuri panoa! Sukaldeko lana oso komplikatua da. Mariani utzi beharko diot. Ni kondoen egiten dudana egiten jarraituko dut. Grabatzen! Baina nondik hasi ere ez dakit. Gure irakurlek jakin nahi dituzte sukaldari baten urrezko arauak. Bueno, sukaldari batek, adi eta erne egon behar du beti. Kaixo, Marian! Zer? Zu etzara, Marian. Haren tokia hartu dute pastela egiteko. Pastela egiten dakizu? Marianek sukaldearen ardura utzi dit, beraz bai badakit. Itzel! Eta ze pastel mota egiten ari zara? Ez da nabaria? Haragi pastela, gustuko endudana, badut laguntzerik? Marianek neugan baino ez du konfiantza. Ondo da, lagundu nahi baduzu, marmelada ondo dagoen probatu nahi dut. Sukaldari batek ez du ahaztu behar, gauzak neurriz pixkatxo bat aski izaten da. Sukaldariak ez du itota ibili behar, lasai egon behar du, gehiegikerian erorik gabe.
zer deritzazu. Itxura ona du, nire aholkuen laguntzaz, zukaldari ona izango zara. Orain labean sartuko dugu. Ez, orain ez dut laguntzarik behar, joan zaitezke. Itzuli ordu bete barru, agur. Baina nik dartak egin nahi dut. Marian, non dago Marian? Katalinekin elkarrizketan neu utzi nau pastela egiten lagundu nahi duzu? Bai, bai horixe. Errezeta mailan daukazu. Garrantzizkoa da osagaiak ondo txikitzea. Luzaro praktikatzeak ematen duen trebezia behar da. Aza fin mozteko edo azenarioa ondo txikitzeko. Zukaldeak beti egon behar du garbi baino garbiako. Eta txukuntasunak izan behar du nagusi. Osagaiak ondo aukeratzea ere garrantzitsua da. Eta azken gauza bat, goi mailako sukaldaritzak osasungarria izan behar du. Azukrea eta txokolatea beti neurriz. Benetako sukaldariak hori guztia kontuan hartzen du. Orain gure laguntxoa labean sartuko dugu. Labean ez da erreko, jango dugu gozeak entzeko. Kok, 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 kok. Amaitu dugu jada? Eta moztu! Eskarrik asko, Marian. Itzel, joan egin behar dut eta. Bai, susmotxarra izan dut bapatean. Pastela. Ze modu zote dago nire pastela. Horra! Pastela eginda dago, trabanek bete du agindutakoa. Zer sartu duzu, pastelean? Haragia. Ez, sagarrak sartu ditugu. Eta azak, eta zenarioak. Txokolatea. Hori dena sartu duzu, Bai ba, zergatik egin lau pastel denak batean egin badaitezke traban sukaldariaren errezeta berezia. Nork probatu nahi du, denok batera ez. Horain txeko goratu dut, premiazko egiteko bat daukat. Eta niri zerra elektrikoa itzaltzea azta zait, ba. Bani, nien aizkose, horain ez. Bueno ba, inor goz ez bada, badaukat astia beste pastel bat egiteko, nork lagunduko dit? Neu! Sukaldari bikaina naiz! Gozo gozoa! Zen nazka! Marian, seria merezidut nire lanagatik, ez da ala? Zuk badaukazu jada, zure saria. Eskerrak trabanek bere errezeta sekretuak dauzkan. Goseak egongo gara, baina aspertu ez gara aspertuko. Alaxe da! Nork itzali du argia? Eta zuk ez sukaldaria zarela diozu? Jingle Kids Gaizkile bila. Luzaro egon naiz etxe barruan sartuta. Hau epai zortea. Piztia berdearen aserrea. Txikle doktorea. Zertugu! Zer modu zure abenturazko literaturaren astea. Zugabe aspertuta egon naiz, benetan. Bai? Uste nuen ez zinela inoiz aspertzen. Ba egia esan, lur jota egon gara denok. Begira bi horiei. Hei, txuli zara! Eta begira honi! Kaixo, Pantxo, aspaldiko! Eta hori izugarri postuko da. Bikain geratu da. Adiskide, etorri nire erakusketara, ez ahaztu! Han izango naiz, lasai. Herri honetan ongile espergarriak dira denak. Etorri nire erakusketara, ez ahaztu, bla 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 bla. Horrek ez zaitu aspertzen.
Kaixo, Pantxo, etorri pastela jatera nahi duzunean. Masustazkoa? Zaude. Joan eta ostu pastela Mariani barregarria izango da. Ostu? Eskatu eskero eman egingo dit. Marian! Marian, eman pastel zati bat, mesedez! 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 Bizitzamen aspergarria da. Ez da liburuetan bezalakoa. Baina zergatik izan behar du horrelakoa. Neukaterako ditut asperralditik. Nikola! Eraiki dezakezu robot gaizto bat? Benetako robot gaiztoa! Hondamendia erakiteko gauza! Txantxa zen, baina eraiki dezakezu? Saiatuko naiz, baina orain ezin dut. Laguntza robota eraikitzen ari naiz. Garrantzitsuagoa da. Oh, bai, jakina, ulertu dut. Neukekin beharko dut dena beti bezala. Heldu da ordua azkenean, Pantxok herria aldatzeko ez ustean, lagunak ikaratzera ordo aldean duela bere, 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 lupadun kaskoa. Egin da! Ikaratu, badator jingelerriko rengo izkilea! Pantxo beltza! Ez, denek jakinko duten neun naizela. Bi beltza, bikaina! Oi! Lapurreta misterio txua! Astuna da, goizkina izatea! Zama astuna! Gainera, zuku makina ikaragarria astuna da. Gaiztakeria antia izan da, ikaragarria! Zuku makina ostea ez da txantxa. Ez zuten ostu, norbaitek nire etxeko ate aurrean utzi zuen. Mesede handia egin zidan, baina ez du agertu nahi. Nik uste dut badakidala nor den. Nor! Printzesa armagarria nire heroia. Ba nik uste dut, fin izan zela. Hor dator, kaixo, heroia! Lan maltzurrako asmatu behar dut, nola edo ala! Badakit! Ez. Bueno, gero dena konponduko dut noski, baina lehenengo izkan bila sortuko dut. Istinua zirrara! Nire oparia herriaren txat. Nire plan maltzuraren bigarren atala gauza eder bat ondatu. Pintura. Honek balioko dit. Tatxan! Ikusi alduzue hau. Zuragarria da. Koloreen kombinazio hau. Artea biluz-biluzik. Ez dakita unork egin duen, baina lehiakide gogorra daukat artearen munduan. Zer? Nor da beltzez jantzitako heroia? Amaitu da! Askatu egin behar dut nire genio maltzurra! Plan maltzurraren hirugarren atala! Ikara! Izua! Apokalipsia! Ulertuko duzue azkenean, eta ikuspegia aldatu, agertoki hau guztia zuen begien aurrean. Bueno, ikusiko duzue. Ea nor den orain heroi misterio txua. Dira, orain bai. Iepale! Tatxan!
Hemen zaude! Heroi misteriotsua berriro etorri da Bart. Begira, Loren jaialdia duela bi aste izan zen, eta gertokia oraindik kendu gabe zegoen. Plaza guztia betetzen zuen, eta... Zer! Baina, Pantxo! Zergatik zaude zintzilik? Eta horrela jantzita, eh? Zaituta zagotzen, zoaz! Zer gertatu da? Zuzara beltzez deantzitako heroia. Ez nien aiz heroia. Lagunak, heroi ez ezagun aurkitu dut, baina ez ez asmatu norden. Pantxo da! Pantxo, demasa izan Pantxo, da! Pantxo, zazpatik ez diguzu ez erresan. Nien aiz elako heroia, gaizkilla naiz, goizkilla naiz! Esklusiba daukaz! Irribarre! Argazkirik ez mesedez! Zer bultzatu zaitu heroia izatera? Zer egin horretan jarraitzeko asmoa daukazu? Ba, nik... Lagun, liburutegiko sagua zinela uste nuen, baina artearen ikuspegi berezia ere baduzula ohartu naiz. Egin dezagun erakusketa elkarrekin, Traban! Naikoa da, niena ez heroia! Izatez gaizkilea izan nahi nuen! Aventura apur bat ekarri nahi nuen herrira. Baina ez dute zer lortu. Hori ez da egia. Augustia zirraragarria izan da. Eta enigmatikoa. Zenbat buelta eman dio dan buruari zuku makina nork ekarri ote zidan asmatu ezinik. Benetan? Bai, ba, jakina! Nire esian egin zenuen improvisazioa bikaina izan zen. Benetako maixulana. Bueno, horrela bada, ba, jarraitu egingo dut. Ez geldi! Neunez Jingle Herrian gertatzen diren abenturen ardura duna. Gainerako gaizkileek oporrak dauzkate. Jingle Kids. Robot basatia. Katalin! Ireki! Katalin! Badakit hor zaudela! Ezenago hemen! Atea inork irekitzen ez badu ez dago inor etxean! Ez egin umekeriarik! Katalin! Zerbaiten beldur zara? Oiene! Katalin! Bai, banekien nik, etzen eukan zure tailerra txukuntzeko asmorik. Banekan asmoa, baina... Itzeman zenidan, eta begira, azena aspila, azkenean gaixotu egingo zara. Zergatik hartatu dau, lehen etzinen horren narrasa. Bapatean gertatu da, oarkabean, ez dut izan garbiketa egiteko astirik. Eta orain ez dakit, nondik hasi behar dudan ere. Begira, Katalin, hause da tratua. Zuk zure tailerra txukundu arte, nien naiz etorriko, zu ikustera. Baina... Neurriko gorrak hartzeko ordua da. Atzoko ondorioak dira, ez da? Horrelako zerbait. Mila hiletsuk ere lukete hau txukunduko urte betean. Ideia bat izan dut, badaukazu pastel handi bat, goxoki batzu. Zertarako nintituzu. Eta esan gora Trabant galan dotore eta xelebrea. Haze zorte hona arekin egotea. Bueno, zein da zure ideia? Esan egin behar duzu. Gora Traban galan dotore... Ez dut besteriko goratzen. Ondo dago, esantzat emango dugu, etorri! Zeri begira dizara? Artu, ikusi zuk zeuk.
Zapata garbiketa aktibatuta. Zapata garbiketa burututa. Paketatzea aktibatuta. Paketatzea burututa. Supergarbiketa aktibatuta. Bai! Bai, bai, bai! Zoragarria! Ez? Nikola, tira, nikitxo, mesedez! Ez? Ulertzazu, inork baino gehiago behar dut! Kampuan egon behar dut egun osoan albisteak aurkitzeko, ez daukat garbitzeko astirik! Albistea iratziko dut zutaz! Zure argazkia zalean agertuko da! Bikaina izango da! Ea begirada zorrotzori berriro! Bai, hori da! Titulua izango da aurrera penari aurrez aurre begira! Ona izango da, eh? Ez. Bai! Bueno, bai, ona izango da, baina ez dizut robota utziko. Ez etorri erreguka, prototipoa baino ez da. Bere superadimena aktibatuko bazenu, ez dakigu zer jasoko litzateke. He, Nikola! Zer nahi duzu? Marianen labea da, leher egingo du eta zu hemen ez errekin gabe Marianek arazo larriak dituen bitartean zoaz, azkar! Bai, joan egin behar dut! Agur! Ondo entenda! Eraman egingo dugu, ordu beterako edo... Etetetet, utzi egin digu, hori xeda egia, utzi egin digu! Nekien, norbaiti robota lapurtzea, honen nekagarria zen... Norbaitek ez du vitaminarik hartu aspaldian! Jaitxi eta lagundu! Laguntzen ari naiz, ikusiko duzu talierra zein garbi geratuko den. Taka! Supergarbik eta aktibatuta! Aurrera! Lasai! Lasai! Kontuz! Bara, gaur lehenengo zitzeko beteratu naiz! Zer gingo zenuke ni gabe, eh? Norkekarriko zizun... Iso, norbait dator! Norzau! Katalin, gaizki jokatu dut. Etzintu dan mehatxatu behar. Lagunek batekin behar dute elkarri laguntzeko. Fin ere, laster retorriko da. Nikola ez dugu aurkitu ordea. Etor zaitezke piskatxo bat geroago? Geroago? Bai, ordu erdi geroago, edo bihar bestela. Tira, ez izan lotxatia, hamen batean garbitu dugu. Hene bada. Nola garbitu duzu? Baina Marian, hau alda Katalinito beharrean zeukan naspila ikaragarria. Ez dute zer ulertzen. Supergarbiketa burututa. Zaude, zer izan da hori? Ez da zer izan. Ba, nik zerbait entzuntut. Bueno, ba, neu izan naiz. Nire tripa horroak izan dira. Gaur ez dut gozaldu eta... Marian, zaude! Oh, arrano pola. Ez ez. Nikolak eraikidu azkenean beraz. Buah, ikusgarria. Nola lortu duzu robota? Neu izan naiz, neu... Bueno, egia esan hau, ba... Zukaldean ere moldatzen da? Edo zen gauza egin dezake. Superlore landaketa aktibatuta. Nikola benetako genioa da. Robotonek gauza miragarriak egiten ditu. Baina ezin diot elkarrizketarik egin, lastima. Egin elkarrizketan euri mesedez, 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 mesedez. Superlore landaketa burututa. Zein zer egin emango diogu orain? Kendu embarazutik, Traban. Bosta xola niri txatar multzorrek. Marian, jan dezaket marrubi marmela da? Bai, zoaz, jan nahi duzuna. Begira, hau sukaldaritza aktibatzeko izango da. Pantxo, teleskopio horrekin jolaztera jo nahi du. Bai, ondo dago, zoaz. Botoi hau zertarako tera. Superradimen aktibatzeko. Nikolak ez ukitzeko esan du. Zergatik ez? Hori ba, zergatik ez zapaldezakon. Ez! Superradimena aktibatuta azkenean, orain robotak nahi dituen aginduak bakarrik beteko ditu. Ez dakit nik superradimena augustatuko zaidan. Garbiketa, iletxua, garbitu. Utzi bakean! Oztopoa, trabatik gendu. Iletxua garbituta, hasi zentrifugatua. Zuzenaiak intxua, Pantxo, zer egingo dugu? Ospa! Itxano, enauzue gauzak zutxetzen ikusi. Bazkaria prestatu. Zuritu. Zatitu. Garbitu. Egosi. Bazkaria prest... Jan, gozatu bazkariaz.
nazen azka! Nik ez dut hori jango! Katalin, nola itzaltzen da? Zauzara taldeko jakintxua! Garbiketa egiten laguntzeko deitu didate eta orain denak desagertu. Ara, Traban! Zergatik zaude hor zintzilik? Atxeden hartzenago! Ez zaitut nekaraziko orduan. Jaitxin ezazu hemendik, norazoaz? Atxeden hartzen ez zaude ba? Eta esango banizu gure herrian robotero bat dabilela, sinetxiko zenuke? Zer jazo da hemen? Grace izan da! Iletxu aztu zaizu! Zin lagundu mesede! Nauzo de txatal mutzoa! Banoa, Greixi! Bai! Iletxua garbitu! Berriro ez, ez dut beste garbialdi bat jasango! Etxetarkuntza, utzi nire laguna! Hor daukazu! Egin ribarren kamerari hori da! Prentxa librea! Hor daukazu! Jatera! Azalduko dituzu ez er jazoten? Esan dizuet, prototipoa baino ez da... Nola jakin behar genuen zuk prototipoa zeniona robotero bat zela. Ia herri osoa suntxitu du eta... Bueno, azteko, zeuek erabaki duzue roboteroa Nikolaren etxetik kostea. Astiro, astiro, un etxo bat, ez aldak inor kostea gauza bat dela eta eskatuta hartzea beste bat? Eta zer gehiago? Zer gehiago? Lanari ekin behar diogula, eguzkiago jandago badugu astia. Robotak amen batean egingo luke hau dena. Nik uste dut oraingo segokiagoa dela lana geuk egitea. Superradimena aktibatuta! Anta!